Eta gero zer gerrak harrapatua ban zure ama gaztetan, ezta? Bai. Eta ze pasatu jakin gerra sasoien? Kontate zuen, joan zirela baserri da gizon bat. Eta esaten, irten zeti etxetik, ze etorriko satzue, dana kentzen, irten zue, ze soz erringotzue, den hori eta irten. Eta amak kontatzen dena da, hori, burdixe hartu zuela, karga zuela, pentsatu zuen gauzak, eta aizpa bape bai, zelan gaizki egon zen gaixoiz, oinezien asko ezin zen ibili. Eta zila baten jarrita eraman zutela burdi gainean. Eta joan zirela, joen da, Zamurio arte joan zirela, eta han gorde zirela edo gerra sasoian.